Mitoaroa 3. Zetak San Mamesen, historia aldatu zuten bi gauak. Badaude kontzertuak egun batzuk eta gero ahazten direnak. Badaude urteetan gogoan geratzen direnak. Eta badira herri baten memoria kolektiboaren altxor bihurtzen direnak. 2026ko ekainaren 19 eta 20an, San Mamesek zaila den zerbait hartu zuen bere baitan. Kontzertu bat baino askoz gehiago. 80.000 lagun baino gehiago igaro ziren Bilboko estadio ospetsutik Mitoaroa trilogiaren azken kapitulua bizitzeko. Pello Reparazek eta Zetak taldeak inoiz sortutako proiekturik handiena. Euskaraz sortutako ikuskizun bat, bi gau jarraian estadio bat betetzeko gai izan zena. Musikatik harago joan zen gertakari kulturala. Nortasunaz, memoriaz, teknologiaren eraginaz, etorkizunaz eta giza balioez hitz egin zuen esperientzia. Gaur, historia egin zuten bi gau haiek gogoratuko ditugu. Amets bat egia bihurtu zenean. San Mamesen gertatutakoaren benetako neurria ulertzeko urte batzuk atzera egin behar dugu. Zetak Bendeta taldearen amaieraren ondoren sortu zen, Pello Reparazen sormen bide berri gisa. Gutxik imaginatuko zuten hasieran proiektu hark egun batean bi gauz jarraian estadio erraldoi bat beteko zuenik. Baina hori gertatu zen. Ekainaren 20ko kontzerturako sarrerak berehala agortu ziren, eta eskaria hain handia izanik, antolatzaileek bigarren emanaldi bat antolatu behar izan zutela, bezperan ekainaren 19an. Emaitza ikusgarria izan zen. Bi gau, sarrerak agortu, eta 10.000 pertsona euskaraz sortutako ikuskizun baten inguruan bilduta. Etzen arrakasta musikal hutsa izan. Euskal kulturak nazioarte mailako ekitaldiak sortzeko duen gaitasunaren erakusgarri ere izan zen. Mitoaroa 3, kontzertu bat baino askoz gehiago. Abesti sorta bat besterik espero ez zutenek zerbait guztiz desberdina aurkitu zuten. Mitoaroa 3 esperientzia murgiltzaile gisa sortu zen. Musika, antzerkia, dantza, teknologia, ikusentzunezko kontakizuna, tradizioa eta euskal mitologia, denak elkartuta. Lehen minututik bertatik argi geratu zen ez geundela ohiko estadio kontzertu baten aurrean. Droneak zeruan, pantalla erraldoiak, aktoreak kontakizunean integratuta, dantzariak, abesbatzak, eta ikusgarritasun handiko eszenografia, guztia istorio baten zerbitzura, etorkizun ilun baina ezagun baten istorioa. 2084 urtea eta gaur egungo gizartearen kritika. Mitoaroa 3ren kontakizuna 2084 urtean kokatzen da. George Orwellen eragina nabarmena da. Etorkizun horretan kontrol sozialak muturreko dimentsioak hartu ditu. Askatasuna mehatxupean dago. Eta hizkuntza bera ere zaintzaren eta kontrolaren menpe dago. Baina Zetak ez da salaketa hutsean geratzen. Galdera sakonago bat planteatzen du. Zer ari gara egiten gure gizatasunarekin? Teknologiaz inguratuta bizi gara. Inoiz baino konektatuago. Eta aldi berean, askotan, inoiz baino bakartuago. Mitoaroa 3k kontraesan horri begiratzera gonbidatzen gaitu. Gizarte azkarra eta eraginkorra eraikitzen ari garen bitartean, ea ez ote dugun galtzen benetan gizaki egiten gaituena. Sustraiak erresistentzia gisa. Etorkizun distopiko horren aurrean, ikuskizunak beste ideia bat proposatzen du. Memoria, kultura, hizkuntza, komunitatea. Zetaken unibertsuan tradizioa ez da museo bateko pieza.
Ez da iraganeko objektu geldia, bizirik dagoen indarra da. Etorkizunarekin hitz egiteko gai den indarra. Horregatik dira hain garrantzitsuak ikuskizunean zehar agertzen diren euskal kulturaren sinboloak. Euskara, mitologia, herri iruditeria eta musika tradizionalaren berrirakurketa garaikideak. Mitoaroa hiruk erakusten du modernoa izateak ez duela sustraiak baztertzea esan nahi. Aitzitik, sustraiek ematen diote etorkizunari nortasuna. Gernikako arbolaren unea. Bi gauetako unerik hunkigarrienetako bat simbolismoz beteriko eszena izan zen. Pello Reparazek abesti berezienetako bat interpretatu zuen Gernikako arbolaren kimu baten ondoan. Irudi hark milaka lagun hunkitu zituen. Izan ere, Gernikako arbola ez da zuhaitz bat bakarrik. Askatasunaren simboloa da, autogobernuarena, memoria kolektiboarena. Etorkizun ilun bati buruzko kontakizun baten erdian, simbolo horrek indar berezia hartu zuen. Une horietan estadio oso bat isili geratzen da. Denek dakitelako zerbait berezia bizitzen ari direla. Lan kolektibo bat. Mitoaroa hiruren ezaugarri handienetako bat parte hartzaileen kopurua izan zen. 275 artista baino gehiago aritu ziren proiektuan. Musikariak, aktoreak, dantzariak, abeslariak, teknikariak, ikus-entzunezko sortzaileak, besteak beste Samantha Hudson, Marcos Grison, Jon Plazaola, Erika Olaizola, Aitziber Garmendia, Loles León, Erramun Martikorena eta askoz gehiago. Baina izen zehatzetatik harago, benetan garrantzitsua dena lan kolektiboaren dimentsioa da. Mitoaroa hiru ez zen pertsona baten obra izan. Ehunka pertsonaren talentuak elkartuta sortutako esperientzia izan zen. San Mameseko giroa. Bertan izan zirenek sentsazio bera aipatzen dute behin eta berriro. Zerbait errepika ezina bizitzen ari zirenaren sentsazioa. Kontzertua hasi baino askoz lehenago, San Mames ingurua ilusioz beteta zegoen. Euskal Herriko txoko guztietatik iritsitako jendea. Familia osoak, lagun taldeak, adin guztietako ikusleak, harrotasuna, hunkidura, eskerrona. Horiek izan ziren gehien errepikatu ziren hitzak. Jendea etzen soilik kontzertu batera joan. Kultura baten ospakizun batera joan zen. Eta hori da agian zetaken lorpen handienetako bat. Baina gau haiek ez ziren bertan egondakoen ospakizuna bakarrik izan. Une hunkigarri batean Pello Reparazek oroitu nahi izan zituen arrazoi desberdinengatik San Mamesera joaterik izan ez zuten guztiak ere. Gure artean ez daudenak, osasun arazoengatik bertaratu ezin izan zirenak, bereziki istripua izan zuen unea. Atzerrian bizi direnak eta baita sarrera erosteko aukera izan ez zutenak ere. Eta oro har, ospakizun hura bizi nahi arren, han egon ezin izan zuten pertsona guztiak. Keinua xumea izan zen, baina aldi berean oso esanguratsua. Izan ere, Mitoaroa hiruren mezua ez zen soilik estadio barruan zeuden milaka lagunei zuzendua. Komunitate oso bati zuzendutako mezua izan zen. Han zeudenei, eta han egon nahi izan arren egon ezin izan zutenei. Eta giro berezi horren adierazgarri izan zen kontzertuko unerik hunkigarrienetako bat ere. Une batean, Jose Angel Iribar eta Inaxio Kortabarria igo ziren oholtzara. Iribar, Athletic Klubeko kapitain historikoa. Kortabarria, Errealeko kapitain historikoa. Biak izan ziren 1976ko abenduaren 5ean Atotxan jokatutako Euskal Derbian ikurrina zelaira atera zuten protagonistak. Garai hartan Euskal Bandera oraindik debekatuta zegoen, eta keinu hark ausardia handia eskatzen zuen.
Haien irudia, ikurrina eutsiz, Euskal Herriaren memoria kolektiboan betiko grabatuta geratu zen, eta askoren ustez ikurrinaren legeztatze prozesua bizkortzen lagundu zuen. Samamesen ia 50 urte geroago, bi leienda haiek berriro agertu ziren milaka lagunen aurrean. Eta berriro ere ikurrina izan zen protagonista. Une horretan, iragana eta oraina elkartu ziren. Belaunaldi ezberdinek emozio bera partekatu zuten, eta estadio osoak zutik txalotu zuen Euskal Herritarren askatasun nahia irudikatu zuen keinu hura. Baina une horrek ez zuen iraganeko oroitzapen bat ekarri bakarrik. Etorkizunari begiratzeko aukera ere eman zuen. Pello Reparazek gaur egungo futbolari euskaldunei ere zuzendu zien mezu bat. Estadio handietan jokatzen dutenei. Milaka gazterentzat erreferente diren horiei. Gogorarazi zien talentuak eta arrakastak erantzukizun bat ere badakarrela. Herri baten ordezkari izatearen erantzukizuna. Hizkuntza baten biziraupenean eragiteko aukera. Eta belaunaldi berriei euskararekiko harrotasuna transmititzeko gaitasuna. Iribarrek eta Kortabarriak bere garaian erakutsi zuten bezala, une jakin batzuetan kirolak zelaitik harago doazela gogorarazi zuen. Eta gaur egun ere erreferente diren pertsona askok aukera dutela euskararen, kulturaren eta herri honen balioen aldeko konpromisoa erakusteko. Mezu argia izan zen. Etorkizuna ez dago soilik erakundeen edo artisten esku. Ikusten gaituzten eta entzuten gaituzten esku ere badago. Eta hori da agian zetaken lorpen handienetako bat. Ikuskizun erraldoi bat esperientzia gizatiar bihurtzea. Zetakek aldarrikatzen dituen balioak. Mito aroa hiruren mezua ideia bakarrean laburbildu beharko bagenu, honakoa izango litzateke. Teknologiak pertsonen zerbitzura egon behar du. Ez alderantziz. Ikuskizunean behin eta berriro agertzen dira balio hauek. Askatasuna, komunitatea, elkartasuna, aniztasun kulturala, memoria, sormena eta giza duintasuna. Balio horiek ez ziren mezu abstraktu gisa agertu. Kontzertuetan zehar, Pello Reparazek munduan gaur egun gertatzen diren hainbat gatazka eta bidegabekeria ere izan zituen gogoan. Gerrak, zapalkuntza eta milaka pertsonaren sufrimendua eragiten duten egoerak. Ikuskizunak gogorarazi zigun kultura ez dela soilik entretenitzeko. Gure inguruan eta munduan gertatzen denari buruz hausnartzeko ere balio duela. Eta askotan ahotsik ez dutenei ahotsa emateko. Gaur egun inoiz baino beharrezkoagoak diruditen balioak. Izan ere mito aroa hiruk ez du soilik etorkizunari buruz hitz egiten. Gaurko gizarteari buruz ere hitz egiten du. Eta gogorarazten digu herri bakoitzak erabakitzen duela zer gorde nahi duen eta zer dagoen prest galtzeko. Azken ezustea. Eta dena amaitu zela zirudienean sorpresa iritsi zen. Pello Reparazek proiektu berri bat iragarri zuen. Bere izena KM0. 2027ko urtarrilerako aurreikusitako ekimen berria. Albistea ilusio handiz hartu zuten oraindik hunkituta zeuden milaka ikuslek. Mezua argia zen. Mito aroa 3 trilogia baten amaiera da. Baina ez da bidearen amaiera. Historia honek jarraipena du. Amaiera. 2026ko ekainaren 19 eta 20an Euskal Herriko kultur historiaren parte dira dagoeneko. Ikuskizunaren tamainagatik, kalitate artistikoagatik, ambizioagatik, baina batez ere beste arrazoi batengatik. Kulturak oraindik ere pertsonak elkartzeko duen ahalmena erakutsi zuelako. Pentsatzeko, sentitzeko, nor garen gogoratzeko, eta nor izan nahi dugun elkarrekin irudikatzeko. Baliteke urte askoren buruan ere jendeak Samameseko 2 gau haiek gogoratzea. Ez kontzerturik handienak izan zirelako,
baizik eta askoz zailagoa den zerbait lortu zuelako. 10.000 pertsona historia beraren parte sentiaraztea. Todos los que nos veáis mañana desde casa, los que habéis venido desde muy lejos, Madrid, Galicia, Països Catalans, Nicaragua, Argentina, Cuba, sois bienvenidos aquí. Friends from London, Germany, Switzerland, thank you so much for being here with us. Santi Mami, Euskara plaza karira betetzen, Euskara gorputza karira betetzen. Txostak eta eskakioak ere,